Hondartzen 2012ko denboraldia itxita, esan daiteke Bizkaiko Foru Aldundiko Ingurumen Sailak lortu duela erabiltzaileen denboraldiaren balorazio ona finkatzea asetze maila altuak ikusita. Aurtengo denboraldia ekainaren 30ean hasi da eta irailaren 30ean amaitu Ingurumen Sailak eskaintzen dituen zerbitzu guztiekin. Aldundiak aurtengo denboraldian 6,5 milioi euro bideratu ditu Hondartzak garbi eta zainduta egoteko eta beharrezko azpiegiturak eta zerbitzuak izateko. Josu Madariaga Ingurumeneko Foru Diputatuak azaldu duenez, oro har, aurreko urteetan bezala balantza bikaina da. Labur esan da, denboraldiak ezaugarri hauek izan ditu. Lehenengo eta behin, aurtengo kanpaina oso lasaia izan da. Bigarrenez eta ohikoa denez, erabiltzaileak oso pozik egon dira eskainitako zerbitzuekin. Eta azkenik, aurten, jende askoz gehiago joan da Hondartzara, iaz baino 1 milioi bat erabiltzaile gehiago erregistratu dira. Hau da, guztira ia 5,6 milioi pertsona. Uztailaren 31an erabiltzaile kopuru handiena izan zen 184.147 pertsona. Gainera, Bizkaiko Hondartzek balorazio global onari eusten diote 4,1 puntu, 1,5 puntuko eskala batean.